Kaixo haurrak, monitore hauetatik teleskopiotara konektaturik daudenak fenomeno astronomikoak ikusten dira. Adibidez, eklipseak. Ua! Andereño, teleskopiotik behiratu ezaket? Esan teleskopio hori zientzilarien erabilpenerako da. Bueno haurrak, hemen bukatzen da gure bisita. Goazen denok batera, eta ez ukitu ezer. Ua! Tarat? Hala, astronauta bat! Zer espero zenuen gizaki bat? Beldurtiak zarete. Tximuak eta txakurrak ausartakoak gara. Kasualidadez ez zenuen observatorieko botoi gorria sakatuko, ezta? Bai. Goazen eklipseat ikustera. Oker zaude, ez naiz turisten gida bat. Tximino astronauta bat naiz. Mesedez. Katxis, oso hula naiz. Ua! Eklipse bat gertatzen da gorputz astro batek beste gorputz bat tapatzen duenean. Itzal bat sortuz. Eta beste kolorekoak badira? Gorputz astro bat espazioko objektu natural bat da. Planeta, satelite adibidez, eguzkia, kometa eta bar. Batek bestearen argitasuna tapatzen badu, horri eklipsea esaten zaio. Listo, bueltatu gaitezen. Ez dut ulertzen. Goazen bada bat ikustera. Lur planetak bere inguruan ematen ditu birak, eta une berean planeta guztiak, lurra barne. Eguzkiaren inguruan ematen dituzte bueltak. Buelta hauek, errotazioa eta traslazioa izena dute. Batzuetan, mugimendu hauen ondorioz, batak bestearen argia tapatzen du. Eta horri, eklipsea deitzen zaio. Adibidez, oraintxe. Hala, lurrak ilargiri itzala egiten dio. Egia, hau ilargi eklipsea da. Lur planetak ilargia itzala egiten dio, eta ezin dugu ikusi. Eta eguzki eklipsea nolakoa da? Eguzki eklipsea ilargia eguzkiaren eta lurraren artean kokatzen denean ematen da. Orduan, ilargiak eguzkiari iluntzen dio. Orain ulertzen dut, ilargiak eguzkiari itzala egiten dio, ezta? Egia, horrela da. Ondo evoluzionatzen ari zara. Agian, egunen batean, tximua izatera iritsiko zara, eta hemendik 8.000 urtera, agian astronauta izango zara. Orain, zer iruditzen zaizu? Eguzki sistemako planetarik ederrena ezagutzera joaten bagara? Bai, zein! Sorpresa bat da, goazen! Eta ez sakatu berriz botoia. Haur hauek... Jo,